Hola zuek, ze moduz, bueno, ongi etorri beste bideo batera. Gaurkoa izango da pixkat ezberdina. Ikusiko zinut mesela aurreko bideo guztiak dira, pues, ez dakit nora juten, ez dakit ze jaialdi, no sé cuantos. Gaurkoa izango da nire bizitzako egun bat, baina egun normal bat. Osea, ez dut nire egunerokotasuna aldatuko bideo bat grabatzen nagolako, osea, hau da, ikustu zuen bezala, ateko gauza guztiak ordare, pijaman nago, superpolitxa dela Hello Kittyna, pantoi badakit gustagungo jadekola. Eta hori, bitarrekoekin taulan, eta hori dana. Orduan, goiza da, jeje, goiza aldu egin got, eta hori dana, eta jumianiz, not juntxe notara. Lehenko jumianiz erostera, Joseban gana, Josebak, gure kuadriako Josebak dauka estanko bat, eta liburuak dauzka. Bai, eta liburu bat enkarrago notzan, orduan jumianiz liburua hartzera, eta gero txinotara, eta hemen jarri biot, nire Pinteresteko inspirazioak dira honek. Así que, hori jarraika besakurritze jaten, eta hori dana. Así que, egunekin hasiko. Eguna hasteko, piztukot kandela bat, kandela hau. Hori, hau da, orkua. Primarkekua eta usainten dut superrondo, eta behitu potia bebai zelako politxadan. Baina, zorgintxo bat importante. Nera makarrega lau sostala, supersatarra da, baina, guai dago. Hau, que ez da funtzionatzen nire ustez. Eta hau da, jorgetako abanikuak, behitu. Ikusten da, benetan jorgakoa da lan daukanian maintxa honek. Hau, zehazki bilbokua da. Bestia mutriku eta tortxukua. Eta kandela hau, parzostan junek, Corte Inglesetik, bat berrogota mar. Importante. Eta usainten dau super rondo. Así que, evidentemente, metxero larros batekin, piztuen gau. Ez banaiz lehen hau erretzen, claro. Txak. Holan ja, aroma hona. Ikusi dozue, que no se me da bien que el té me salga bien, porque gauzegat katxarro hori barrura. Eta esan gandera mai, hemen dagoela, inbiotela egun banderekin, baina en plan natural. Osea, benetan da bezala, eta esan dozta que eso no se hace. Que aunque digas que no... Ama, ¿cómo me has dicho? Que generalmente dice la gente, esta es mi vida natural, y una mierda. Recogen todo, dejan un poco así, pero la vida natural, tú entras a una casa y ves todo descolocado. Ves el cuarto de Andrea. ¡Ama! Era más. Sin más. Dagoela hemen garbitzen persiania. Gozaltzeko, nik itxen dut. Lavadoria isiltzean ian, cuando le dé la p*** callarse. Itxen dut. Tortitak, gaztaiakin. Eta botatzegat, mix di espezie hau. Eta frutia, baina, klaro, ez dago frutia. Así que, hau. Ja, gozaldutan dana inostian, jantzen naiz, eta erabaki dut, gura ditxada pixkaet grisa. Eta gero igual hori xengo da, baina da igual. Me apetecía praka hone jaztia eta hone jantzeko ditut. Dala holan, da tipo gona bat, emateago gonia dala, baina prakak dira. Eta estampaua da hau, hola pixkat, super hippixa. Eta orduan, klaro, bekua da super kantosua edo, digamos, orduan, gero gainetik jantzikot. Kamiseta hau, erosin bala, Maite Garmenekin. Eta jertze bezala aukeratu dut hau. Zepein jantzen egon eta pilu agosto jaten kombinazioa, baina kerstu beru etxen dago. Así que jertzia, probablemente etxean geratuko da. Outfit kompletuan da holan, lurreko ez da ikustu mire, Eta txapatetarako aukeratu ditut honek, diela primarkekuak, ez dauke, maz bajua diela, eta dia super komoduak. Kontua da, nahi nitxula, esan dalia beltza batzukola sartzekoak, eta honek ikusi nitxun eta dia super komoduak benetan, oso gomendagarrixoak, eroso itxo majatzuak, klaro. Eta oin, evidentemente, nahi zirten behar betarkuekin, porque ejan gustatzen. Así que, jantzikoet lentillak, tingot skinkerra eta hori dana. Oin, desodoranterako erabiltzot hau. Eta behitu, botatzen duzu lan, eta ja honekin nahikoa da. Organikoa da, eta todas las movidas.
Orduan nik itxen dutena da holan, en plan, manatu, bebietzetan, eta bota. Eta benetan, super ondo funtzionatzen da bela. Una maravilla. Ni nago super posik, batez be, juergetan taulan asko izertitzen baduzu, ba, ez dalako igartzen. Osea, evidentemente bai igartzen da, baina, usaina ez daukazu. Orduan, pues, super posik. Una maravilla. Serum. Bueno, ingot ondo. Osea, etxean itxen duten bezala. Pintzen duzu hau, con estas pintas maravillosas, eta botatzen duzu lan. Se supone me bai bota bidala, baina nik ez da botatzen, porque, pues no. Eta hau itxen duzu superrondo zabaldu, eta aldo zui bai, modo txula. Con esto, txikixa da, hola itxeko, en plan, ojeretarako eta gauza horrek. A ver, que me vea. Eta handixa, da ya para hacer así, hola. Eta honek itxen dutuna da, bueno, azala babestu, tensau eta ez dakit. Sin más, ordena beti da aurpegisa garbitxu goizean garbitxuetela esnatu nahi zenean. Seruma bota, krema hidratantia, edo nik botatzen dut, hau, oin eguzkitako kremia dala. Berez urte guztian bota bia dala, baina ni entera berez aurten bota bia dala egunero eguzkitako kremia. Así que, pues, hasi biako gauritzen, eta gero jen egozu, pues, makia bitxentza, da ez duzu nahi, bez. Por cierto, katxarro hau, uste dut xeinekoa dela. Eta astu jat, gauza bat, dala hau, deitzen da Layerity, niraman pelukua da, eta flipago mozue, da kremia hilerako eta eskuetarako. Eta honek itxen dutuna da, pues, hilia nutridum, hobeto errasteko, pues, lagundu, eta super usainuna dauka. Osa, berez nik dakit lo basiko. Juten esaten eraman pelura, pues esplikau gotzue, sin más. Ez naiz pelukeria. Eta holan, gerateza, pues, ondo, gero ya jartzen duzu, tu pinza edo, behitu, hau jarri diot. Ikustu duzue palitroke hau, hau erabiltzen zeban eramak gaztetan. Eta erakutzi zuestan jartzen. Nik jartzot alduten bizela. Itxen dutela holan, hartu, buelta batzuk eman, txok. Eta holan. Eta geratzen da en plan, moño de geixa edo horrek. Geixa ez, haunek, txinuak erabiltzen dela bi palilluak. Pues holan. Eta ez daukazu goma batin biharrik. Ni jumien nintzen ja nire erkauak itxera, baina tenemos a esta cosa. Napo! Hola zuek, bueno, hau dut, plan hau ez dutela inoiz irakutzi, porque, bueno, ez da munduko politxena, baina, bueno. Gaur goizian irten naiz, eta hartu dut nire liburua, dala que sea amor de lo bueno, nina da. Marta Martínez Novoana, eta itxen dugu erba sobre la responsabilidad afectiva. Eta, bueno, bideoren baten, ez dakit hemen edo zuten edo, jo que se, non baitzen ineman berba, eta nire kuadriako zarak bialdu zoztan, liburu honen pasarte bat eta zen zoztan. Behitu, biditzuan honen inguruan itxen duzu berba, eta, pues, interesa bitxe jaten, eta informauta goteko, erosin dut. Eta gero, erosi ditxut bi honek, la rosa da, zeba da la rosa, bueno, hartu etelako hau, da tipo marmolado, eta la rosa zan, ez duan beste koloreik, orduan, pues, la rosa kombinatzeko. Nire ideia, hasiera bateko ideia zan naranja ipintzia. Zein bioten honekin, bueno, lehenengo zabaldu ikusteko tamainoa, eta gero, lehen ipini dutueten inspirazio horretatik, saiatu zeuzeitzen ere kuartuan, eta, klaro, horrek zen egin dago esan, bueno, hau, kendu biako tela. Hau nera makin zeban oin dela 2005 urte, eta, kendu biako, eta kabezero bat egin biako jat, así que, kabezero bat pentsatu dut. Edo pintatzia, osea, kabezero bat pintatzia, en plan, badibes, holako karratu bat, baina enbede zehoz ipini pintauta. Eta holan, pues, aprobetxatzen duzu, pareta zati hori. Hori, pues, luzera, me bai aprobetxo bitxo duzu. Eta hola xen, así que, oin bazkaldun bihot,
Baskalostian jarriko naiz, manos a la obra, nera izango jat laguntzeko, porque ni naiz un desastre eta nera maiolako gauzak se le dan súper bien, así que bison artean ingo. Pero no va a quedar en plan recto y de repente hay así medio círculo, ¿no? Esto no habrá que hacer un poquito más así. Esto no, se hace así, esto va así. Vale, vale. Vale, pues corto. Bueno, zuek oingoz, hola geratu da. Eta hori nipini behar jatemen, bore biltxo batzuk. A ver, alturia da holan. O sea, está extremadamente altua, pues, porque bestela no queda bien. Eta holan, eta gero erosiko ditut bai, lora batzuk jartzeko mendik eta holan, bai. Bore bilak bostu ditugu, eta ja, bueno, nik bostu ditut. Eta pegau ditut kolore batekoak. Eta ben jarri biot kolore hau. O sea, mármola, hemen holan. A ver cómo queda. Igual gero ejat gustatzen nire palo eta kenden behar izateote, baina no creo.